Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da behiak gure larreetako belarrez elikatzea eta horrela gure ingurunea zaintzea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea. Kaixo eta ongi etorriak Ur eta Lur saio honetara. Gaurkoan saioa albaitaritza eta albaikideren inguruan izanen dugu, eta horretarako lehenbiziko atalean Julen Uharte albaitaritzako gerentea izanen da gurean. Berak albaitaritzaren nondik norakoak kontatuko dizkigu, ondotik bigarren atalean Miren Sagarzazu batipat genetikaren inguruan solastuko zaigu, eta azkenik saioari amaiera emateko Aritz aparizio teknikaria biosegurtasunaren inguruan solastuko zaigu. Guzti hau dana segidan. Saioaren hasieran esan dugun bezala, gaurko honetan albaitaritza, albaikide eta beraien talde osoaren inguruan egingo dugu gaurko saioa, eta norekin hobekio basteko Julen Uharterekin, bera dugu enpresako gerentea, eta laxe da ez, Julen, azkenean, zuek ikuiluan azindat artean hau da zuen mundua, naizta askotan bulegoan gauzak antolatzen egon behar, eta asteko pixo bat gogoratuko dugu ikusentzulei, ez? Zuek gaztea zarete, baina, ja urte kuadrilla esperientzia duzue sektorean, eta azkenean albaitaritza albaikide, bertan Euskal Herriko enpresa bat dugu, naizta gero bazter guztietatik zabaldu, eta gogoratuko du jendeari pixka bat ez, momentuan garaiak aldatu dire, pixka bat enpresa barruan ere aldaketa batzuk izan du ziren, antolaketa aldetikan, ze atal desberdinak edo ze eskaintzen du albaitaritza albaikidek? Bai, lehenbiziko gauza esan duzuna gaztea garela, ez zain gazteak, nik 15 urte eramaten ditute albaitaritza taldean. Eta, jarraitzen dugu betiko martxan, beti komentatzen dizuten bezala, aldaketa txoren bat egin dugu, saiatu gara pixkat diversifikatzen. Eta, esan duzun bezala, gu lana egiten dugu, gure fuertea dola esateagatik, Euskal Herri osoa da. Eta, momentu honetan taldean gaude 42 persona lanean, nominan esateagatik. Eta gero, dauzka gure distribuidore batzuk eta hola, baina, galdetzen induzuna, momentu honetan gu 4 enpresa gara, ez? Alde batetik albaitaritza, dela gure lehenbiziko enpresa, azkenean, orain dela 38 urte Pello eta hasi zirenean eman zioten izena, eta albaitaritza momentu honetan da komerziala, azkenean abeltzainentzako produktua saltzen dituna, ez? Bai botika eta genetika beste enpresa batzutara atera dugu, beste kudeaketa bat behar durakoz, baina hori albaitaritza barruan beste produktu guztiak saltzen dira, gero zerbitzu batzuk bai eskaintzen dira. Gure filosofia beti izan da, gauz badela saltzea eta beste gauz badela salmentarekin bai zerbitzu bat ematea, ez? Adibidez, gero Aritz Apariziok komentatuko duen bezala, bioseguridadearekin gaude nahiko buru belarri sartuta, eta holako gauzak, ez? Hori izango zen albaitaritza. Gero albaikide denok ezagutzen duten bezala, eta pixkat errepikatzeagatik, albaitari zerbitzua da, hori Euskal Herri osoan egiten dugu lan, gehiena behietan, baina baita ere arditan da zalditan. Hor, betiko zerbitzuak, betitik eman diren zerbitzuak izan dira, reproduktibo lanak, klinika, eta bere momentuan gehiago inseminazio asuntoa eta hori, eta azkeneko urtetan da evoluzioarekin, abeltzainak, guk uste dugu azkenean denen artean, lortu dela, azkenean beraiek egin dute esfortzurik handiena, profesionalizatu direla asko, eta inseminazio rolloa eta hori beraiek egiten dute, orduan, zerbitzu hori jetxi da, ez? Eta gero, beste zerbitzu batzutan hasi gara,
nahiko buru belarri sartuta, adibidez mamitisan asuntoakin, dauzkagu 2 persona hortara dedikatuak. Gero, daukagu baita ere beste gauz bat, beste zerbitzu bat, pixka bat hola, ja urte batzuk eramaten ditugu, baina pixka nobedosoa edola, dela in vitro ernalketaren asuntoa. Horre, Asier Azurmendi eta Zabala 2 albaitero ibilki dira hor, eta gauz berriak egiten, eta hori. Hori izango zen, orduan esan dugun bezala, albaitaritza albaikide. Gero, sendagai, 3. enpresa izango zen, hori errexea da, azkenean botikan egiten du lan, maiorista eta minorista gara, maiorista laboratorioari erosteko eta minorista azkenean abeltzainari saltzeko, bere errezetekin, bere jarraipenekin da hori. Hori azkenean botikan asuntoa aspaldiko zerbitzua da, beharrezkoa, eta hori. Eta azkena izango zen, orain dela urte bat, egin dugu enpresa berri bat, dela izena dula Albaitaritza Genetics, eta zentratuta dagoela genetikan edo azian, ez? Hor, momentu honetan daude Jose Etxezurieta, Miren Sagarzazu eta Juan Carlos Urriza, 3 persona hori daude hori lantzen, ez? Badakit Mirenek komentatu dula pixkat nola ze evoluzio eraman den, edo gauzen pixkat nola funtzionatzen dugun, eta esan dizuten bezala, hori, sobera ez luzatzeagatik, hori, Albaitaritza Genetics da, azkenean genetikaren mundua kudeatzeko egin dugun enpresa bat aparte, ikusi dugulakoz, hola nahi genula egin. Bai. Gaiak asko aldatu dire, ez duk esan duzun bezala, albaitaritzaren sorreratik gaur egun arte uste kuadrilla joan da, eta horre aldatu da. Sektorea nahi eta nahi ez aldatu da, eta baserritarren edo abeltzainen beharrak eta nekazerenak aldatu dire, eta azkenean oso profesionala bilakatu dire beraiek, eta beraiek behar duten zerbitzua eta produktuak baita ere punta-puntazkoak behar dira izan. Zuek bai administratiboki legeak eskatzen duelakoz, enpresa baron azpi enpresa bezala egin dituzue, baina ze behar izan, hor zaudete zuek zerbitzuri emateko, ez? Azkenean garrantzia du zuek eguneratuak zaudete, zuen zerbitzuak eguneratuak dire, eta hainbeste urte pasatu eta jarraitzen baldin baduzu geroz da enpresa handiagoa izaten indartsuagoa, seinale zuek lan ongi egiten duzuela, ez? Saiatzen gara, ez? Denok bezala pentsatzen du, baina bai, egia esateko, bai momentu honetan ez gara negatibo jarri behar, baina adibidez, gehien afektatzen aldiguna edo lan gehien egiten duguna da esnezko behien sektorea, eta orain eramaten ditu hilabete batzuk edo temporada bat nahiko larri. Nik egia esateko 5 urte eramaten ditute albaitaritza taldean, esan duten bezala, eta igual esateagatik 5 urtetan momenturik txarrena ikusten du, gogorrena, esnezko abeltzainentzako, ez? Baina hori dena bezala, ez dakit nola esan, aurrera begiratu behar da, saiatu behar da, pixkat efizientzia gehiago bilatzen, ez dagolako besterik, ez? Eta esaten zuen bezala, hortan saiatzen gara, ez? Azkenean, produktu berriekin, eta adibidez genetika munduan landu dugu, baina sortea izan dugu ere bai, Sexin Technologies edo Ameriketako enpresa potente batekin lana egitea eta beraien distribuidoreak izatea laguntzen digute, eta gero gure filosofia esan dizuten bezala izan da, Miren bezalako jendeakin kontatzea, esfortzu bat egitea azkenean balio erantsi bat edo emateko, eta hortan saiatzen gara, bai gu eta bai abeltzaina. Argi dago abeltzainaren evoluzioa oso handia izan dela. Orain dela, ni ez naiz igual persona indikatuena igual beste bateko esplikatuko zizun, ez? Baina esan nahi dut, orain dela urte batzuk, 20 urte, ez zituzten datu asko biratzen, azkenean lan asko egiten zen, baina igual kontrol gutxiagokin,
Eta orain dela urte batzutatik honat, bueno, kriston, bueno, nik pentsatzen dut, behinepen zonalde hontan asko lantzen dela, datuak asko begiratzen direla, eta lana ongi egiten dela. Bai, gero Mirenek kontatuko digu gero bueno, genetika aldetikan ze gauzak hartzen direk kontuten edo nola lotzen den punta-puntako hazienda izatea, eta bainik azkenan lotzen dut asko, esneko behien kasuan adibidez, kirolari profesionalak balira. Ez, azkenan kirolari profesional batek behartzaio kontrolatu dana, hautik sartzen duna ze nola zer jaten duen, bide osasun egoera, errendimendu hobea izateko, eta esneko behiak itxire hazienda guztia bezala, puntu horretan orduan. Nekazari eta abeltzainea azkenean bilakatu da profesionala eta dituen atal guztiak kontrolatu behar ditu ongi. Ez zindu gutxik egin, errentagarritasun hori ez galtzeko, ez? Azkenean gustatzea, lehen sektorea, ofizioa disfrutatzea, polita da, eta azkenean horrek salbatzen du askotan egunero orduak sartzea eta baina azkenean etekina behar dire kontuak egin eta kontuak atera behar dire, egon egotegatik dirua galtzen ez dago inun, ez? Hori da, bai, azkenean gero ere dago beste gauz bat, baina, bueno, ez da nire, bueno, esan duten bezala, ni ez naiz, ez zaiz sobera gustatzen beti kejatzen egotea eta hori, baina, hori, bai, argi eta garbi dago, esan duten bezala, guk ikusten dugu, behinepen zonalde honetan, Euskal Herri osoan, eta hori, gauzak gero eta hobe egiten direla, eta zuk esaten duzun bezala, atal asko kontrolatzen direla, gero eta hobe, ez? Gero beti azkenean, hor daukate, azkenean zentralak esnean prezioa nola baloratzen duten, ez, momentu batean, bestean, gero bazkaren o elikaduren prezioak nola fluktuatzen duten, ez? Momentu honetan, adibidez, ez dakit, Ukrainiako rolloakin, zerealen asuntoa eta ematen du gora dijoala, tal. Orduan, badaude faktore batzuk azkenean ezin direnak kontrolatu, ez? Baina, kontrolatzen aldirenak, bai, esan dugun bezala, eta hori, evoluzio handi bat izan da, ez? Eta, zuk pixkatola esateagatik, ni beti zuk esan duzu, kirolari profesional baten adibidea jarri duzu, ni beti etortzen zaigurura komentatzen dut, iruditzen zaitela, gaur eguneko ikuluak, obeiak edo hori direla pixkat Formula 1 bezala, ez? Niri mundu hori gustatzen zait eta esaten dut, azkenean, puntu guztiak kontrolatutak eduki behar dituztela, bestenaz, nahiko limitera daude, ez? Eta edozen gauze fallatzen badu, deskuadratzen zaie asuntoa, ez? Eta lana. Ja, bukatzen joateko, gero, zuek Euskal Herriko enpresa bat, albaiteritza, albaikide eta beste atal horiekin. Eta gero, produktuak, azkenean abeltzain guztiek produktu batzuk ekoizten dituzte, kalitate handiko produktuak, eta hor daude gero ja konsumitzaileak, ez? Askotan konsumitzailea sartzen da, biribil batean, oso urbanita da eta eguneroko martxak pixu bat itxutzen du, baina gauzak pixu geratu, baloratu, paraje hauek produktuak, Euskal Herriko produktuak, Euskal Herriko profesionalekin, zuen bezalako enpresekin aurrera atatzen dutena, gakoa ere konsumitzaileetan dago, ez? Badire zenbait puntu zuk diozun bezala, nekazari da abeltzainen esku ez daudenak, garestitze horiek beraien esku ez daude, baina bai, konsumitzaileok baloratu behar du, ez? Bertako produktuak dituzten, ez? Gehigarri horiek, kalitatean, zenbat famili bizi diren hortan, zertaz nola daude hain gure paraje hauek hain politak, eta azkenean beraiek nozbai faltatuko balire, bueltik ez lukela izanen, ez? Argi eta garbi, hori argi eta garbi, ez? Zaila da, baina hori nik ez dakit gai horrekin nahiko pelma izaten naiz, iruditzen zaitelakoz gakoa dela, ez, hori. Eta, kostatzen zaigu ikustea, esan duzun bezala, azkenean denok ez bali mazaude sektorean, nahiko naiz Lizondon bizi, baina nahiko urbanita gara, ez dakit nola esan, igual ez dituzu ikusten ikuluak da bizkate, eta esan nahi du sektoreak nola funtzionatzen duen, baina bai hori netzako gakoa dela,
Eta ez dakit nola, nik beti esaten dut hori eskoletan erakutsi beharko zela. Bestela txiki-txikitatik jendeari baloratzen eta baita ere hemengo produktua, ez? Nik ikusten dut beste herrialde batzuk, iparralden adibidez, ez dakit dauketela beraien gauzak, beraien produktuak daukatela hor zerbait sartuta baloratzen dutela asko, ez? Eta hemen kasu askotan pasten zaigu igual bi gauza, alde batetik kasi baloratzen dugula gehiago kanpoko gauza, da gero gauzak eta gero azkenean komodidadera joaten garela, ez? Joaten gara supermerkatura eta han erosten dugu pixkat dena, prezioetan asko fijatzen gara, eta fijatu beharrean, adibidez, guri asko afektatzen diguna, ez? Esan nahi du, esne behi esnean prezioa edo hori, asko begiratzen da, eta diferentzia ez da olakoa, eta bai esaten aldela, kriston diferentzia da hola, markazko, ez nahi sartuko marka bat, zentral bat o bestea hori, baina azkenean pixkat markazko esneak, edo beste esne batzuk, kanpotik etortzen aldirenak, eta beste era batera kudeatu direnak, ez? Orduan, ez dakit, niretzako epe motzera ez da erresa, baina nik beti esaten du, hori ez dakit, eskoletan edo pixkat sartu behar zigutela, bai sektore hau eta beste sektore batzuk pixkat hobetzeko eta pixkat gure zonaldean lantzen dena hori indartzeko. Bai, eta azkortan esaten du dirua dela, dirua ez duela denetarako ematen, baina bai garbi dago, diru asko botatzen dugula beharrezkoak ez diren gauzatan, konsumismo handia badela eta berez beharrezkoagoa diren elikadura gaietan bai bideratzen altzen, dirua hobekixo. Julen, ikusten dugu zure lankideak ere Miren eta Aritz hemen ikuiaren inguruan ditugula. Zuri eskerrak eman betiko moduan ez, prestautagatik guri azalpen guzti hauek emateagatik. Eta aurrerago ere izango dugu elkarren berri eta espero dugu ez, sektorea poliki aurrera joatea eta eguzki izpia handi batzuk hartzea nunbaitetik eta danon artean jarraitzea. Eskerrik asko. Bale, mil esker zuei, beti guta zorroitzeagatik eta hori guritzako ere gauz polita da, pixkat horre jendea ezaztego gutaz. Hori da, ongi ibili. Bale. Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da gure abeltzain guztiei, handiei naiz txikiei, laguntza bera ematea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea. Miren Sagarzazurekin jarraitzen dugu, badakizue bera, Albaiteritza Genetics ataleko arduraduna dugula, eta Miren, Julenek aski ongi azaldu digu ez, pixko bat, Albaiteritza, Albaikide, eta pixko bat, enpresaren atal desberdinak ere, eta zuen kasuan, atal ezinbestekoa, badakigu ez, gaur egunean abeltzainak oso profesionala dire, teknologia aldetik handa baituzte berrikuntza pila bat, eta gero hor, gakoa dago pixo bat azin da bera, ez? Adibidez gure atzean ditugun esneko behietan, nahi baldin badigu gure ikuiluak etekin handiak ateri edo atekinak ateri, hor sartzen da pixka bat hobekuntza. Eta hobekuntza barruan genetika eta pixka bat ezagite azkenean gaur egunean bazkak oso garestia dire, bestalde batetik ere kutsadura ere hor dago, pixka bat nola kudeatzen aldute abeltzaine pixka bat, hobekuntza bat beraien azindengan, etekin ateratzeko. Genetika egokitu behar da garaietara, orduan esan dezakegu lehen igual gehiago begiratzen zela aukera genetiko egiteko garaian produkzioa, esnearen kalidadea, baina gaur egun hori pixka gaindituta dakagunez eta beste arazo batzu sortu zaizkigu ez, lehen gaia daude oso garesti, gaina prebizio da garestiguak egongo diela, eta gero beste aldetikan ditugu baita ere hor mamu hori ez, izurketaren mamua metano sortzen dugula, orduan guk lan egiten dugun enpresaio horietako bat, ST Genetics, gero eta indar gehiago jartzen nahi da gai horietan. Eta adibidez, gaur egun gai die bereizteko zezenak, zeintzuk egokigo transformatzen dute jana esnetan eta. Orduan, eta alde batetik hobekuntza hori ematen denean ere baita ere murrizten da metanoren ekoizpena. Orduan, berak salkatzen dituzte zezena, zeintzu dien egokinak hortako, eta baita ere ematen dizute aukera genotipatzeko garaian zure animaliak ere bereizteko zeintzu dien egokienak eta zeintzuk ez. Deitzen diote, sortu dute ezaugarri bat, deitzen diotela EcoFit,
eta orduan Ecofid horren arabera daukagu gure animaliak salkaitzea. Bai, hori da ez, genetika mundua izugarri aurreratu da, hor dugu azterketa genomikoak deitzen diren horiek, haziak ere bestaldete batetik ere hor daude, hazi sexatuak, pixka bat jendeari gogoratuko du pixka bat, azkenean gu nahi baldin badugu esneko behi bat adibidez, izan genetikoki oso ona eta gure ezaugarriak edo gu bilatzen ditugun ezaugarriak betetzen dituela, zeintzu dire ibilbide desberdinak horretari iristeko. Bai, guk egiten da gara normalean da, lehenengo gauza animalia genotipatu egiten dira, hasia jarri aurretikan, jakiteko, bereizteko zeintzu dien zu bilatzen dezun ezaugarrietan onenak eta hain onak ez dienak. Orduan, onenetan normalen egiten da hasi sexatu ipini, nahi dezu urruxa jaiotzea hurrengorako zure ikuiluan mantentzeko, eta hain onak ez dienekin egiten da araitakoa jarri. Eta gero hori behin egiten dezuna, inseminatzeko garaian sexatuarekin egiten dezu hoberenak, eta hain onak araitakoekin, eta orduan sexatua gaur egun lortzen nahi geha 187ko urruxak, eta fertilidade maila konbentzionala bezain ona da. Eta gero beste bentaja ematen nahi dena, gaur egun lehen jaiotzen zean nisko pintu bat, merkatua oso gutxi baloratzen du produktu hori, baina orain egiten nahi gena da, aragitakoa jartzeko aukera daganez, beste arraza batzu jartzen nahi dira, adibidez angusa, inkluso lortzen nahi garela kontratu batzuk baserritar eta tratanten artean, nolabai jaiotzen dien aragitako guzti horiek bilketa baten barruan sartzen dira eta merkatuan bideratzeko. Hori da, salmenta hori behintzat ziurtatua izateko. Eta eta azken finean esneko bilari etekin ateri nahi zaio, etekin handiena azkenen esnetik heldu da, geroz eta esne litro gehiago eta kalitatezkoa geroz da hobe, baina bai ikusten da ere bestalde batetik ere igual behar bada behiaren bizi iraupena ere behia gehiago estutzen dela, ez? Eta pixka baina bizi iraupen hori behar bada gutxitzen doala, ez? Bueno, gutxitzen igual lehenengo garaietan igual pixkat hori baztertu izan duzen produzioak hobetzeko aldea, baina gaur egun ere genomiarekin haidiela behiak nahi da bilatu behi iraupen gehiago eukitzia eta baita ere gutxigo gaixotzea. Orduan gaur egun genomikare hori ematen digu aukera, ez? Zailkatzeko zein animali dien gutxina gaixotzen dienak. Bai, albaitaritza teizuek, albaitaritza genetik tal horretatik, zu bere zurekin batera ibiltzen da Joxe Etxezurieta. Ez dakit, azkenen zuek Euskal Herrian dituzu sustraiak, baina azkenen zuen zerbitzu hauek genetik aldetik da, Espainian barna ere zabaltzen dire, ez? Ez dakit, azken horrela da, ez? Zue katalogo bat edo produktu bat eskaintzen duzuena, eta zuen bezero edozin izaten alda, ez? Bai, guk saltzen dugu bai Espainian, Zeose Frantzin, Portugalean, eta gaur justo nire lankidea Joxe dago Andaluzian, zenan 2 urte egin gabe onda, baina txapelketa antolatzen da, eta pixka bat gure hango banatzailei babesa emateko eta klientekin harremanak eukitzeko eta handago Joxe, Andaluzin dago. Bai. Dostorresen. Ongi da, orduan horrek ere guzki bila joana dugu, eta beti ere haziendarekin, ez? Hazienda hobetzea koste badu ere, zuen kasuan ere badakizu, ez? Kostiente zarete lehen sektorea nola dagoen ere, eta ez da erreza, ez? Azkenean gauza honak badu bere prezioa, ez? Kalitateak badu prezioa, baina beti ere, kontuten izan barra zein den egoera, ez? Azkenean danak eskutizu aztela, ez? Bai zuek eta baita ere nekazari eta abeltzainak, mundu berdinean, sektore berdinean lan egiten duzu eta danak hobe beharra bilatu behar da, ez? Hori da, zoritxarrez egoera momentu honetan nahiko kaskarra da, bai ikusten dela jendearen animoetan eta salmentetan inkluso ere bai, baina espero dezagun pixkat izatzea batxe bat superatuko dena, eta gu laguntzea, azkenean batzuetan garestiena merkeateatzen dela, esango nukenik kasu honetan, ez? Batzuetan bai asizeratuak garestia da, baina gutxigo gastatzen duzu, porque urruxak bereizten dituzu, egoerenak lortzen dituzu, eta baita ere nola aragitakoak prezio begoa egiten dute, pixkat nik esango nuke garestia merkeo bateatzen da, horrekin esango nuke. Bai, hori da. Eta etorkizuna ez dakigu, ez? Urtetik urtera dan aldatzen da, berrikuntzak sortzen dire, eta ez dakigu nondik etorko den etorkizuna. Hori da, zaila da momentu honetan, niri gustatuko litzaidakeela, hurrengo urtean hobeagoa izatea aurten baino, bintzat
jendeare bizipoza eman bartzaiola, ez? Horre esaten da beti elikadura katearen balore erantxia, lege bat berria atera du Estatu Espainolak hori aberregila den, ez? Aber denak bizitzeko aukera dakagun, ez? Baserritarrak txikitatik handietara denak bizi behar dute. Eta hemen Ultzaman eta batez ere gure familiarra dien ikubi hauek aurrera atera behar diela, ezta? Hori da, hori da gure asmoa ere, espero dugu gauzak bide honetik joatea, eta miren, usten zaituztegu lanean, oso lanpetuta ibiltzen zarete beti, eta eskertzen dugu, zuen arreta gurekin egoteagatik. Ongi segi eta beste bat arte. Eskerraz behi. Oraingo honetan, Haritz Apariziorekin gaude, badakizue bera, albaitaritzako teknikaria dugula, nekazal ingenieria, eta Haritz, gai asko izaten dituzu zuek ere eskuartean, baina gai gaurkoan pixko bat solastuko gara bioseguridadearen inguruan, biosegurtasunaren inguruan, Julenek lehen aipatu du ere garrantzia handia ematen duzuela, diozuela albaitaritzaren barruan horreri, eta azkenean jendeak pixko bat jakiteko, hitz ezaguna da, baina zertan datzan edo zer den asko ez dakite ere eta gogoratuko du berez, lehen sektorean edo ezin den kasuan zeri deitzen dugu bioseguritatea. Bai, zu diozunez, bioseguritate hitza daramagu urteak entzuten ari dela. Egia esan, orain dela 2016an bazirudien etorri behar zela legedi bat, derrigorrezkoa izan beharko zela bioseguritateko txosten bat izatea ikulutan, gero komentatuko ditugu ze kontrolak egingo ziren, baina legedi horrek ez dakit dagoen edo ez, baina momentuz ez dago ez dute esku asko sartzen ari asunto horretan. Bai egia da, azkeneko boladan, antibiotikoen erresistentzia direla medio, ez hainbeste gizakian, baita ere gehien bat animalitan ikusten ari da gaixotasun batzuk ez dira sendatzen antibiotikoekin, ez dago antibiotikorik adibidez koli batzuk hiltzeko eta hola, erresistentziak hor daude eta orduan norbaiti iruditu zaio pixkat antibiotikoak erabilpena kontrolatu edo murriztu behar direla, ez? Orduan hor sartzen da gogor prebentzioa, ezin badira erabili antibiotikoak ezain beste, egin behar da prebenitu ello, txertoekin, edo desinfekzioekin, gaixotasunen sarreren kontrolekin, eta guzti horretan sartzen da bioseguritatea. Hori da, azkenean, pixu bat imargarena da, aurreratu ez, sartzeko, gaitz horiek edo ez, sartzeko. Gaitza txendatu ordez, gaitza sartzea ikulda. Modu naturalago batean aurre egin. Horretarako ez dakit, ikulu batean, hemen gaudegu ere esneko behien ikulu batean, beti ere bioseguritate hori indartzeko edo oinarri bezala izateko izango dire puntu kritiko batzuk gehiago zaindu beharko direnak, ez? Hoize da, lehendabiziko gauza egiten dena, ikertu pizkat ikulu bakoitzean, segun ze produzio egiten duen, puntu kritikoak, ez? Adibidez, puntu kritiko argi bat da, animaliak kanpotik erosten ditunak, animalien horiek sarrerak, ez? Kontrolatu behar dira, erosketa puntuan, segun non erosten dituzun, ea animali horiek txertatuta dauden, ea dauden gaitzekin, ea dauden garbi, nola dauden, paperak ongizatea, guzti hori. Eta gero behin sartuta animaliak egiten da kuarentena bat. Apartatzen dira beste animalietaz, egun batzuk, ikusteko ea gaixotasunak manifestatzen dituzten edo ez, beste animaliak ez kontagiatzeko eta hola. Gero beste puntu kritiko bat izan daiteke, letxeria, sala de ordeño, txekorrak hasitzen diren zonaldea, inkluso umetokiak dira askotan gaixotasun zarrera lekua, baita ere enfermeria edo animali gaixoek apartatzen dituzten zonaldetan, hor igual baita ere desinfekzio gehiago egin behar dira, kontu gehi izan behar da, askotan baita ere izaten da kontutan haize boladak nondi dabiltzan eta erizaintza leku hori jartzen da ikuluaren bukaera. Haizeak esartzeko gaitz hori, behi horiek txartu daudenak edo animali txartu daudenak, beste animal sano kontagiatzeko. Azkenean, esaten aldugu dela, lan egiteko beste ohitura batzuk hartzea, ez? Eta horien oinarri guzti horren ere beti ere garbitasunak garrantzia handia du, ez? Bai, noski, bioseguritateko
protokolo hau egiteko eta izaten dira atal ezberdinak. Atal bat oso garrantzitsua da, garbiketa eta desinfekzioak, horiek kontutan izan behar dira, egin behar dira eta egiten dira ikuilutan betidanik, bakarrik orain kontrolatu behar da pixka bat, baita ere apuntatu noiz egiten diren desinfekzioak, noiz egiten diren garbiketak eta noiz egin beharko diren berriro, pixka bat kontrolpean izateko eta inspekzio baten aurrean demostratu ahal izateko egiten dituzula. Gero beste puntu importante bat da, biziten kontrola, nor nahi, ez sartzea ikuiluan, libre, ekarri ditzake gaitzak baita ere botetan, zapatetan, desinfektatu behar dira zapatak, sartzerakoan, pixkat apuntatu nondik etortzen diren, nora juten diren, eta pixkat gaitzaren baten abaituko bazen, jakin ahal izateko nondik datorren, eta zerkoa egiteko eta mugatzeko. Eta azkenik, baita ere daukagu baskaren kalitatearen kontrola eta baita ere uraren kalitatearen kontrola. Uraren desinfekzioa, bai kloroakin, peroxidoekin, dioxido de kloroak, ez bakarrik egin, sino baita ere kontrolatu noizean behin, ze residuo daukaten, ze desinfektante residuo daukaten, horrek esan nahi du, residua baldin badago, geratzen dela oraindik desinfektantea, orduan ura sano dagoela, eta guzti hori baita ere kontrolatzen da, hilabetean behin, edo segun ze protokoloa jartzen dugun, eta demostratzeko ura kalitatezkoa dela. Eta azkenik, plagen kontrola nosbait hitz egin dugu, derratizazioetaz, saguak eta ratoiak kontrolatu behar direla, insektuak, baita ere hegaztiak, eta guzti hori kontrolatzen da, jartzen da erremedioa ez izateko, eta baita isladatzen da dena hau justifikatu izateko egiten dela. Bai, eta suposatzen dut azkenean, askotan gauza hauetan ez da aski izaten gauzak ongi egitea, baizik eta nunbait ere agertu behar da, txosten batean edo nunbait ere plasmatu behar da esaten den bezala, ez? Bai, hoxe, momentuz ja esan dut, ez dagoela, nik uste dut legedian bai dagoela, exigitzen dela, baina ez dela kontrolatzen asko. Orduan, momentuz zorionez, ez dute eskua hor sartzen, baina, baldin bagoaz pixka bat ohitura hartzen, gero iristen denean hau, ez gaitu harrapatuko pixka bat, kulo alaire, ez? Eta orduan, hobe, hartzen badugu pixka ohitura, gauza hauek plasmatzea tabla batzutan, horri batzutan, eta, kontrolatzen da hilabetero, edo lau hilabetean behin, ongi egiten ari dela, eta hori gordetzen da dena txosten batean, ikuiluko plano batekin, non jartzen diren portazeboak arratoien kontrolarentzako, bisita guztia kontrolatzen dira hor taula batzutan, garbiketa horiek esan ditugunak, eta horrekin prestatzen da karpeta bat, eta gero inspekzio bat etorriko bazen, hor demostratzen diogu egiten nahi ditugula gauzak ongi, eta gure ikuiluan bioseguritatea dagoela ziurtatuta, eta jartzen dugula gure esku dagoen guztia, alik eta gaixotasun gutxiago izateko. Eta horrek baita ere ematen digu gure esku, egun ze medikamentuak erabili behar diren, justifikatu behar badi behar erabiltzen dituzula, egiten dezula zuk zerbait baita ere, hainbeste medikamentuz erabiltzeko, eta txipa aldatzen ari da, ez? Gero ez da badakigu, gizakion artean bezala animalietan, haziendatan ere, badakigu medikamentuak edo batzutan beharrezkoak direla, baina ez baldin badire erabiltzen, gero ez da osasungarriago izango da denentzat, ez azkenean, ez? Pixko bat hor sartzen da kultura aldaketa pixko bat ere, ez? Ez dugu esan behar ezin direla erabili, beharrezkoak dire erabiltzea, baina prebentzioa da oinarri azkenean, ez? Bai, hori argi dago. Nik uste dut argi izan dela betidanik, ez? Prebentzioa beti asko sobe da prebenitzea gaixotasun bat, gero konpondu behar izatea, ez? Baina, bai, azkeneko boladan, jazte dute, gainera epe motxean, antibiotikoak kontrolatu behar dira pila bat, erabilpena murriztu ziurazki, baina gehien bat kontrolatu, justifikatu beharko da ongi zergatik erabiltzen den antibiotiko bat edo ez, eta orduan, prebentzioak hartuko du indar, bazeukan indarra, baina askoz gehi bai. Zuek ere sumatzen duzue, gero zikuilu batzuetatik bestetara, badela jendea gero ez da gehiago erabiltzen duela edo bioseguritatearen hildotik lan egiten duela, gero ez da gehiago dire? Bai, gero eta gehiago, desinfekzioak egite dira gero eta gehiago, gainera baita ere azkeneko boladan produktu igual naturalagoekin, bakteriak erabiltzen dira asko, deitzen dena desinfekzio biologikoak, plaga kontrolatzen dira, udan insektoak, euliak eta guzti hau gero eta gehiago kontrolatzen da, arratoiak eta sagua baita ere betidanik.
Eta gero eta gehiago baita ikusten dugu txertatzen dela gehiago. Dela prebentzeko beste estrategi oso garrantzitsua, txertaketak, eta gero eta gehiago txertatzen ari da bai. Ba horrela, Aritz, garbi geratzen zaigu, zer den bi hori seguritatea, eta pixka bat ze puntuak dire eta ze atal dituen, pixka bat gure ikuilua edo gure azien data hobekiago osasungarriago egoteko, eta zuri ere eskerrak eman azalpen hauek emategatik, eta ongi segi beste batean hongo gara berriz. Bale, eskerrak zuei eta ikusiko gara. Mila esker. Besterik gabe, agur esateko ordua iritsi zaigu eta eskerrak eman ez zuen arretagatik agurtzen gara. Ongi segi. Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da behiak gure larreetako belarrez elikatzea eta horrela gure ingurunea zaintzea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea.